Uxoa Ostolaza txirrindularia handia izango da gaur gurekin saioan. Pirineotako itzulia eta Espainiako txapelketa irabazi berri ditu. Eta gaur bertan Italiara dijoa Giroa hasten da eta. Adi lagunak. Kaixo lagunak eta Uxoa Ostolaza, ongi etorri zer moduz? Oso ondo. Oso ondo baino beto gaina zauztar badakau hemen, ni baina hola guztua. Azteko eta behin, zorionak. Eskerrik asko, Joseba. Zeharrak azta izan lortzen, eta zemuz txitxare horiek, ja Italira zoazela. Bai, egia esan posinao azken aldiko sentsazioakin, da azken aldian lortutako emaitzakin. Eta, bueno, honek betire indarra amatu ez, datorreneako, gaur bertan ijoa Italira. Topera, ez da? Bai, topera. ilusioak. Bueno, lehendabiziko aldia izangoa, Giroan zaudela? Bai, ni pertsonalki lehenengo aldiz, eta talde bezala Laura Alkutxare lehenengo aldiz. Dana berria, goxatzeko dana, ez da? Bai. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, gustatzen zait, Egia gu kirolaria izan da, betiko, azken pasta, arroza, barazkiak eta proteina pixka dezte gola. Indarra hartzeko gatezu eta askotan ez goxatzeko, baina bueno, goxatzezuen ez benka, ez da? Bai. Tartiak atean gustatzen zaizu kaldatzia. Gaur ingo deuna da ikusiko zue, alberginia batzuk iribilduta, osagai batzukin, hemen ospinolio ehar bat, eta letxe merengada, edateko freskagarri gisa. Ados? Oso ondo. Bueno, lagunak, hortxe gelditu, saio, eharra datorreta. Bueno, lagunak eta Uxoa, garatuko dizuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, errezeta egiteko garaian, bale? Esan deun bezala, ingoitugu alberginia kiribilduak. Eta horretako ingo deuna da, xerra finetan moztu alberginia, moztu ostian markatu ingo deu plantxan, eta gero ingo deuna da, bai gaztakin, urdei azpiko, zizina eta rukula pixkatekin bete. Eta hori ja platera eratuko deu, eta ingo deun, esan deun bezala, ospino olio bat, hoi alinatzeko. Eta ospino olio berezia biteko, hemen dazka olibak, piperrak, antxuak, limoia, tomate lehorra, gazta, hemen dakau menta ostuak ere bai, eta dazkau hemen albakak ere bai. Hau dena txiki ingo deu, prestatuko dugu ontzi baten, eta platera eratzen dunean alberginiak, gainetik botako dugu pixkat. Eta, udako sasoian gaudenez, freskagarri bat ingo deu, letxe merengada bat, eta ingo deuna da lehen da bizi, esnia infusionatu. Zutan jarriko deu, botako dugu kanela, vainilla adarrare bai, eta hemen dakau koko azukria. Botako deu baitare koko azukre eta kanela. Hori infusionatu ingo deu. Behin infusionatuta da honean, iragatzingo deu, gio limoizuku pixka botako jou gelak, birrinduko deu, eta freskagarri bezala, eateko jarriko deu. Ados? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, hau esan da, lana banatu behar ditut. Ni, hasiko naiz, albergina mozten markatzen juteko, eta zu adibidez, jungozea, ospinolio hau prestatzen. Txerreka, lasai. Emango izutena da hemen. Ontzitxo bat, handi xamar hartuko dugu, nasketaiteko geho pasatuko dugu bestea. Hemen dakazu. Eta lasai, adibidez, piper hauek, jungozea txukun iten, behitu, bat hartzezu, txortenak entze jau, irikitze dugu erditikan, eta ingo duguna da pepitak kendu. Bale. Bale, pepitak ateako izki jau, txukun jarriko deu, eta ja txukun dakaunean geho pusketa moztuko ditugu, eta berta botatzen joko geha, bale? Hordak asko labanak, eta bihar dezuna. Trapu gare bai, edo zerbait bazu, bale? Bale. Eta zeo zerbait bazu, eskatu. Oso ondo. Bueno, eta aldi berian kontatu inbiar diguzu. A ber, zemuz dazkazun txitxare horiek, Bai. Giroa zuazela, lehendabiziko aldiz gaina, talde berri jakin, ze izango hau zuentzako. Bai, bueno, ni azien Laura Alkutxa taldean ja hau laugarren demoralia da. Ni lehen triatolitin ator, eta oain lau urten joa txirrindularitzan. Eta, bueno, azkenen pixkanaka neskan txirrindularitza azten doa, ez? Goraka. Azken urte hauetan asko hasi da. Eta, bueno, azkenen aurten, talde bezala, lehenengo aldiz lortu deu, Giroa eta Turra juteko gonbidapena. Eta, bueno, kriston ilusioakin gaude, ez? Azken lehenengo aldizengo ga bertan, Eta, bueno, ni pertsonalkire lehenengo aldi zengo naiz. Azkenen taldekide batzuk lehenotik antzantestoan bezala egon da daude. Baina, bueno, hori, talde bezala ilusioak egin gaude.
Eta, bueno, azken aldian sentsazioniko onak aurkitu ditugu, nik pertsonalki batez eta talde bezala, talde dinamika oso honean gaudela iruditzen zait, eta kristin ilusioakin egia esan. Zenbat zuazte taldian? Zenbat neska zoazte? Giroa eta turrea eta bueltara, Espainiko itzulira, 7 txirrindulari jutega nesketan. Bai, nesketan hola da. Bai, mutitan gehiago izaten dira. Mutitan 8 izateia, eta nesketan 7. Alarek, lasterketa gehienetan 6 txirrindulari izategea, baina itzuli handitan 7. Eta hor, komodinak eta eramaten dira, o jute zaten danak ateatze zeate? Normalen 7 txirrindulari jutega, normalen ez da inor, azken reserban dago jendia, beti dakau markauta zeinangoan, ez? Reserban, baina bertara ez dia juten, reserbakoak, ez. Alare talde handia jutega, masajistak, bai, no? Gehi masajistak, dietistak, mekanikoak, zuzendaria, azkenian zenbat, beste 6 gutxinez? Gehiago, txirrindulari baino gehiago, dia, estafeko jendia, bai. Ondo. Ala, biara, talde hona euki bera, azkenian dana ondo lotuta eukitzeko, danan lana da azkenian. Betu zer lan iten, hainaiz Albertini hauek, xerra, ez ditu papela bezain fina moztuko, gio bestela buskatu iten dira. Moztu berdiak tamaino ontakoak. Ta ni hainaiz labanakin. Baina mendazkat bi palillo eta akutzuko izu truko bat, horako zerra fina mozteko makina gabe eta mandolina gabe. Gaina Albertinia, mandolinan sartzen deunian, pixkata kartonatua da Albertinia, eta batzutan buskatu itea. Baina hemen jartzen badegola behitu, bi makila jarritut. Hau, zanpatzen dut beraka, hau pasatzen dut hemendikan pea inda, eta juten naiz, zanpatu inbiar dut, Albertinia beraka. Eta hola iteten nian, tak, ikuste zue, nola mozteten pusketa. Ostra, Trukito bat, bale? Bueno, eta jarraitu behar dut ziten, trukito bat. Bueno, orduan, baso aste, area, igandian bertan hasten da, txapelketa? Igandian aztegea erlojupeko batekin. Bale. Berstian aztegea. Eta pixkanakagoaz, Itali goikaldetik erdialdea geisten, ez? 8 etapa izango ja. Bale, zenba kilometroko kontrarreloja da, azirangoa? 16 kilometroko erlojupekoa da, 16, piku, bai, 16 erdi. Eta erlojupekoa lasterketa horrekin aztegea, eta horrekin dago danea 8 etapa dira. Eta etapai gogorrenak bukaeran datoz. Azkeneko etapak dira menditsuenak, ez? Bai. Zein da zure puntu fuertia, hor menditan potente ongo zea, kontrarleo jan ja lideratea bertzea, o zein da zure helburua? Azkenian Italiako giroan da turrian ebai kriston maila eukiko deu, ez? Oso, mundu mailako lasterketa garrantzitsuenak dira azkenian. Eta, berta maila handiakin topatuko geha. Hala ere gu konfiantzakin goaz, Azkenian ikuste gai gala papeltxuku matiteko, oso polita iteko. Seguru, bai. Beste, atzizuen deituko eta txinatuko, Oida, azkenian. Jutan oso txukun egitea jun behar du. Bai, gu gaude kontinental mailan, ez? Eta gero maila bat dago gorago World Tour maila esateana. World Tourreko talde guztiak, bertan 15 talde dauden esketan, talde guztia dake turrea giroa eta bueltara juteko gonbidapen hori, ez? Maila hortan eoteagatik. Gure kasuan gu bigarren mailaten gaude kontinental deitzen mailan, orduan gu gonbidapena lortu berdeu. Eta nola lortu dezu, ez? Ondo gelditu zeatelako edo nola izan da? Bai, azken antolakuntzak erabakitzeu ze talde gonbidatu, eta gonbidapena lortzeko lehia hortan eoteko, azkenean puntu batzun baitan uzi puntuak deitzea, uzi puntuak dira bai, puntu horiek oso garrantzitsu dira gaur egun txirrindularitzan, hori gonbidapena lortzeko edo World Tour mailara iotzeko baimena lortzeko. Hoi pertsonalki o taldiak lortze ditu puntu horiek? Taldiak. Bai, pertsonalki lortzen jo taldian. Taldiantzako deitzen dira. Taldekide danan puntuan batura da taldiak dazkan puntuak. Eta orduan garrantzitsuak dira bain World Tour mailara igo nahi deun hortan, gure helburua hori da, talde bezala, puntu horiek lortu behar ditugu. Ez da, kasu honetan ebai, gonbidapenak lortzeko orduan, oain bigarren mailan gaudela, lasterketa garrantzitsuta juteko gonbidapena lortzeko orduan garrantzitsuak dira puntu hauek. Eta azkenen lortu ditugu gonbidapenak juteko giroa eta turrea, eta hori, taldea lehenengo aldizungoa, orduan ilusionauta gade, ez? Ilusio berezia, eki berrezu barruan, ez da? Bai, eta hori gonbidapena mandigu eta guri tokatzen zaigu pixkat erakustia, merezi genula gonbidapen hori, eta urren urteko ere gorde betzeko, eta organuntzetako, eta hori bai turrian, giroan jute zatenean, puntu horiek jarraitzen dezue gehitzen. Karreraro, bai. Itean postuan arabera, puntua gehitzen dijoaz, eta, oaingoz, guztua gaude lortzen egan puntu kopuruakin,
eta jarraitze demun gehiago lortzen, denboraldia bukatu arte. Bueno, eta turra, nola aurre ikusten dezue, nola dator? Giroa baino gogorra izango da, giroa izango da pixkat entrenamentu gisa geho turrea topera juteko, edo... Ba, bi kasutan 8 etapa dia, bai giron da bai turrian. Vale. Eta, bueno, biak, edake behain zailtasuna biladia gogorrak, baina, bueno, turrian betire maia pixkat gehiotea. Vale. Ezkean txirrindulari batzuk gordetzea pixkat turreako, ez? Turra izatea, ja championsa bezala, ez da? Bai. Orduan, posible da pixka maia gehixokin topatzea turrian, baina alare bi lasterketak dira oso gogorrak. Turra didez, eskeneko etapa bukatze deu Alpe d'Huezen, da oso mendate gogorra da. Eta, egia esan nahi olako etapak asko gustatzen eskite. Mendate luziak eta gogorrak asko gustatzen eskite. Hor ikusten dugu uxoa honena, normalian. Bueno, bai, azkenen, hori, 4 urte noa txirrindularitzen da, pixkatu baina inaiz nire burua ondo ezautzen txirrindulari bezala, ez? Azkenen, hasieran triatloiakin uztartzen un txirrindularitza, triatloi alde batea utzi nun, da fisioterapeuta bezala ibili nintzen lanian, txirrindularitzakin uztartzen, da, eta nola izan aldaketa, ni zuri zautzen beti hor ikusitu bide gorrilla gastatzen, bai alde batetik beste aino enola da, bide gorrilla da hor polideportibo batzeko bide hortan, jendeak horrika ikustezu, eta batzutan bat ikustezun esprinian da, zein da, han, usua biltzetan beti korrika. Eta, gero guain, derrepente, banekin zibiltze sinala gehiago trialte eta bezala, eta baino derrepente, txirrindularia, zergatik izan da salto hau eguneko egun txirrindularitza sartu zehala? Bira, dana izan zen, eskerreko sorbaldako lesio baten ondorioz. Bai, igeian lesio bat eukinun, eta azken ebakuntza batin berri izan ziaten. Eta ebakuntza horren ondorioz azkenian, horri jateatzutan ezin nun igeri, eta momentu hortan hain amurua zaroztarakin, entrenatzen nun. Eta bairekin hitz egiten, ikusi genuen igual momentu gokia zala, txirrindularitza probatzeko, azkenen, txikitatik igeriketare probatu eta atletismore bai, goia triatloian hasi nintzen, txirrindularitza, kirol soil moduan, enekan probatuta inoiz, eta momentu egokia erutzi zitzaigun probatzeko. Eta lasterketa batzuk... Asmatu ezue, ondo. Bai, lasterketa batzuk initun, da laboralkutxa taldeti ditu ziaten, eta, hasieran, triatloiak nahi nun ustartu txirrindularitza, ez, pixkat triatloia indartzeko gehiago. Eta, azkenean, triatloia alde bat hau zinun, da txirrindularitzan bidea. Eta dibes triatloian ibiltzen zinean, igeri, korrika, bizikleta, zure punto fortea bizikleta zan, edo igual aulena zan? Ez, aulena igeri. Bai, korrika badak ditzen, porque hor beti ezea, matezun korreka minoz ibiltzen zala osautzeko den bueltaka. Bai, bizikleta eta korrika igual fuertienak, eta igeri zalantzai gabe okerrena. Bai, baino, eta hori, azkenean posina hartu duten bideakin, enaiz da mutzen, azkenean dana zehozagatik pasatzea, eta heldu inbiartza jotortzen da nahi, heldu jozu, eta ondo ateratzen nahi da, horrei heldu. Hor esateu jendiari, batzutan nahi dugu beste zuaitz batea junda, esan, hemen sagarrak eroitzen, baina sagarran gelditu, ni udaria nahi du, eta gero junda udareik ez. Hala da. Jarraitu goxatzen da, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, launak, hemen txe, indeuna da, behitu hauek honea bota. Txikio ingoitute hola ondo daude. Ni uste ondo daudela, ondo daude. Horrela xe bota horrea, nik alberdinia markatzen jungo naiz, eta bitarten ingo deuna da erreporte bat ikustea jungo gea, bale? Osando. Zehazki jungo gea malun resea, ikusiko zue leku beharra da, astigarragan dago, eta ikusiko zue. Gara horretik gabe bezala, baino, sagarduan mota pilo batekin. Guazen ikusi, eta ikasta. Kaixo, eguerdion, Joseba, astigarragan gaude, Malum Rexen, ni naroa naiz, bertako areto buruan, eta hemen pasako gara eta erakutsiko izuet gure proiektu berria. Malum Rex hitza latineti dator, Malum da sagarra eta Rex da erregea. Orduan izango zen sagarran erregea edo el rey de la manzana. Hau dena dator, ze bere garaien, Petritegin, Pedrok, oso usta txarra ukitzen izan sagarrana, eta behin sagarrondo baten ondoan aurkituzun arrautz bat. Eta gorde intzun bazpare. Eta hortik aurrea kriston usta honak ukizitun. Eta beak beti zatezun arrautzu izala. Txaitu zion arrautzai Malum Rex. Orduan, hoi dena izena hortik dator. Malum Rex sagar bar bat da, planeta osoko lehenengo sagar barra da,
azkenen garagardoa guztia ez daiona, jutea garagardotegia. Eta sagardoa guztia ez daiona, etzeon urte guztin irikita dagoen sagardotegi bat. Sagardotegi tradizionala azkenen da garaikoa. Eta urte guztin irikita eukitzeko, azken finen hemen sagardo tradizionala dazkaure bai, lasaiak, eta gero dazkau ekarrition sagardo guztik urte guztin irikita euki, utxunoi betetzeko. Petritegin sagardotegi bat da, azkenen sagarbar kontzeptua da pixkat, gu dazkau mundu osoko sagardok. Dazkau hemen Euskal Herriko, dazkau asturianok eta internazionalak ebai. Ekartzeiteu Italitik, Frantzitik edo mundu osoko eozintxokotatik. Dazkau bai botillan, bai botilla txiki, latan, eta bai txorrota dazkau. Orduan, 12 kainero dazkau eta 12 oitatik 11 sagardo dia. Eta gero, pentsatu genuen karta aragijale vegano bat prepatzea, pixkat akorde dijoana gu dazkaun sagardokin. Hauek aberasteitun janaria. Malum Rexen erdin jarri deu kamera bat, kamerak 3 alderdi dazka eta dago dena sagardoz betea. Jendea etortzea, hartzeu nahi duna, irikitzeu, bea servitzea, self-service, sozidaden bezala. Gero jartziteu xestito batzuk maien, eta behaiek uzten digoazi xestiton, eta guk apuntatzeitzeu. Bueno, ikusitu zuen gure nundin orakok, eta sukaldea pasako gea, eta gure errezeta bat ikusiko dezue. Kaixo, neko naiz, Malum Rexeko sukaldaria, eta gaur musaka bat prestatuko dizuegu. Lehen da bizi, barazkiak lapikoan sartuko ditugu, farsa prestatzeko, espeziarekin eta gatzarekin. Musaka fratel greziar bat da, eta guk hemen gure kartan daukagu gure aukera veganoen artean, nahiz eta haragi jale entzako fratelak ere daukagu. Eta orain, barazkia prestatzen den bitartean, berenjena plantxati pasatuko dugu gero musaka montatzeko. Gure kartan, bereziki kartaz egiten dugu lan, badaukagu taldea handientzako menu bat ere, baina bereziki kartaz egiten dugu lan. Eta daukagu aukera veganoak eta haragi jaleentzat. Adibidez veganoentzat daukagu musaka hau, o berdurazko pakora batzuk, edo eta parrian egiten ditugun berdurak, eta haragi jaleentzat ere, kroketa gurdaiazpikoena, bakailaoanenak, eta baita txuleta edo saietza parrian egiten ditugunak. Hasiko gara musaka montatzen, eta lehen da biziz jarriko dugu behan tomate frigitu pixka bat, gero berenjenarekin hasita, sartuko dugu farsa, eta gero berriz berenjena eta farsarekin. Eta amaitzeko jarriko diogu gure bechamel veganoa. Veganoa izateko kendu dugu mantekila, eta sartu dugu olioa, eta esnea izan beharrean behiarena, abenazko edaria jarri dugu. Orain amaituta daukagun musaka, eta orain labera sartuko dugu 30 minutu. Gu musaka hau gomendatuko genuke laguntzeko sagar crash sagardoarekin. Txinpartak daukanez laguntzen du zapore potentea daukanez musaka honek, espeziarekin, agua garbitzen laguntzen du, eta oso ondo doaz. Ja, bukatuta daukagu gure musaka, eta orain kenduko diogu moldea, panko frigitu pixka bat bota gainetik, eta ja, fratelean aurkeztuko genuen tomate frigitu pixka batekin azpian. Bueno, eta hau da gure musaka, platera edo beste zein probatu nahi badezue gure kartatik, hemen gaude, Malum Rexen Astigarragan, etorri eta probatu. Eskerrik asko, agur! Haupa naroa, haupa eneko, eta haupa indezuen leku ehar hori, Ze ona, zenbat aukera, eta egia esan, beti mengo zahartu daten deu, eta italiakua, frantzesa, bestia, eta katakiteko leku eharra, ezin obia, hor danetiak azue. Bueno, eta janari ere bai, paregabia. Bueno, besarkada handi bat, eta gu gurian jarraituko deu. Hemen txin deuna da, Albertinia guztik markatu, gio, betetzen jungo gean, oiek ja gero alinatu inbiarritugu, eta zu alineakin jarraituko zu, bale, Eusoa? Bale. Hemen ingozuna da, behitu, guain, olibak adibidez. Olibak ebai hartzituzu, 3 pixketetan itituzu, arituak bezala, eta berta botatzen dutezea. Eta nik ingotena da, esnia infusionatzen jarri, gioak izue, iragatzin behar deu, eta gelakin jartzeko freskagarri bezala. Bale, hemen dakau, koko azukria,
vainilla, kanela hautza. Kanela hautza gero botako jo gainetikan, eta limoia berai gero. Vale, hau ingo deuna da, irekiten jarri. Bueno, eta hau esan da, mingaina jarraitu behar duen baten, Uxoa? Vale. Vale. Hori gustatzen zaigu. Hori gustatzen zaigu, bai, bastante gustatzen zaigu. Zuek adibidez bizileta gainen zoazten nian da, asko itzea, batzuk igual pixka pesaua diala, esate zuen, pixka tixiluk egon mesedez, o asko itzeiten. Lasterketetan entrenatzen. Asko aldatzea, ez da? Bai, asko aldatzea. Bai, entrenatzen... Nei gustatzen zait. Bakarrik gustatzen zait entrenatzea egia esan, Baina betire konpainian, hobeto, azkaro pasatzea entrenamentua, eta kontu batzuk iten. Eta asko itzeiten jute esate eta hola, entrenatzen zoazten nian, Entrenatzen bai. Seri gogorrakin behituzen momentuan, pixkat isildu, pedala eman, baina gero berriz, lasai goazen nian bizikletan, itzeiten jute geha, eta... Hor gertatzea, nik eta ibiten da asko ibiltzen naiz, eta hor askotan pasatzen zean nian, da, segun xenen atzetik gantzua batzuk hauek ere bizikleta gainen esaldia isiltzen da. Eta beste batzuk galdez, isil-isil, gajutea, bueno, danetik ongoa, Danian bezala. Azkenean, kafea hartzen Danian bezala, kontu batzukin, azkenean konversazio interesgarriak ateatzea askotan bizikleta gainean. Eta adibidez, karreran zoaztenian, zertaz hitzeitea? Taktikak bestia, oia... Zuek euskeraz hola bestiak iztia, inbeste enteratzen. Hori trukona. Bai, azkenen, pixkat estrategia kontua, lasterketan aurretikan autobusean hitzeite deu zuzendariakin, ja lehenutikan pentsatuta eramate deu lasterketan nola jungoan, edo gure plana inda eramate deu. Eta gero lasterketan ziar jutega irratiakin. Pinganioa jarrita, hori da. Seirok kotxeakin, hori da. Bai, Seiroko zazpiro, kaso honetan Giroa eta Turrabira, zuzendariakin da kotxetik, esaten, oain herri baten sartuko oain bidegurutze txar badao kontu zibili, oain hauek daude iesan dian. Arriskoak eta asko esatizkizu ere bai, ez da? Hori da, arrisko eta pixka karrea irakurtzegu ez, nola joan kontua, eta igual zer dan inberko deuna, askotan plan batera matezu, baina gero ez da gauza da jote. Hori da, hor da, pixkat informazio hori dana emateko, eta guke badak hau ditzeitea kotxekoakin edo gure artean ebai, noski. Eta, askotan gertu... Itzeitezunean danak enteratzen dira? Bai, zuk itzeitezunen danak entzuteu, taleko danak. Taleko danak. Bai. Askotan lare belarrire itzeite du, gertu komeni da askotan hori da. Eta pinganilloai kotxekoak entzeteko botoien batei eman bertzaio? Bai, botoiai. Ez da une oro martxan? Ez, hori da. Hau listo azuko da. Eta askotan, ez dakit txirrendularitza ikustezu, baina ikustezu nian tropelian taldeki asko batea jutei elkarrekin. Orduan gertu gaudenean askotan... Zuen artean itzeitezu, Bai, gure artean itzeite deu. Eta... Pasatezu, bitu, honi sartuko jo guain, honi emango zio guain, eskapa ingo dugu. Bai, eta gero, gero taliane bai batzuk euskalduna, beste batzuk, bueno... Nundarrak zeatezuek talden zaudetenak? Ez que danetik. Lau italiar dazkau, aleman bat, japones bat... Orduan soinu hizkuntza hola ikasi behar dezue? Bai... Ingeles ez zitezuetan ulertzeko? Ez, erdera zite dugu, Bai, japonesare ja ikasten nahi da erderaz, eta italianuak moldatuko dira. Bai, moldatzeia, orduan, erderaz, zerbait hola, inglesez bestela, baino, ez moldatze geha. Eta euskaldunan artean hor, dakau, bentaja. Bentaja. Gure artean, euskaraz ditzen da inorek ez du lertzen. Tropelosuak ez du lertzen, bai. Eta bia, justu zuzendari ere euskalduna da, eta igual, momentu nahi zerbait esan berbait, lasterketan euskeraz esate, eta hori polita da. Eta hor lasterketan zoazten nian, zazpitan, zure eginkizuna zer da, hor beti dioten dia, batzuntzako lan eitea, bestiak erregariok dia, bestia zein da zure eginkizuna taldian? Aldatu itea, o beti berdina da? Ez, lasterketan arabera aldatu itea, azkenen lasterketanak ez dira berdinak, batzutan esprina mukatzea ez, beste batzutan mendate gogorra daude, eta orduan pixkat karakteristika ezberdinetako lasterketak eotea. Orduan, lasterketan arabera gure estrategiare aldatu itea, eta norbere lanare aldatu itea. Bai, eta, bueno, lehen zaten bezala azken lau urte noa, oindekan pixkan eburua ezautzen nahi naiz, baina gutxi gora bera esatia dakat, igual goraka dala nere puntu fuertea, bai. Osa, bestiak gregario lanak itea, eta zu gaur txapelketek abastea. Ez, nire gregario lanak ez. Adibidez, nola izan da Pirinotako txapelketa, irabazi dezun hori? Bai. Hori ere taldeka izan da, bakarkako izatea, o beti taldetan izatea, ez txirrindularitza bezala. Txirrindularitza azkenen bai, taldeko kirol bada, ez? Zeintzi zuen, asko lagundu zizuen zu irabazteko, nola intzi zuen, nola izan zen karrera, ikaragarri lagundu zuen, bai. Hori talde lana da, hemen full partidua bezala, irabazten dugu, igual gola batez hartzeu, baino... Hala da.
Eta azkenian, hori futbolen bezala, gola sartzeko azken talde lan bat dao, ez? Puntu horta iristeko, txirrindularitzan berdina da, igual, jendiak, txirrindularitza asko jarritzeztun jendiak pentsatziaka. Individualo dala esmateu, baino ez da. Baina ez da, azkenian talde oso baten lana dao gero garaipena lortzeko. Talde bat gabe oso zaila da garaipena iristia, ulertzen. Orduan beti pentsatu behar da, nahiz eta batek irabazi talde guztian garaipena dela. Talde guztian mereziula hori irabaztia. Bai, zu horreaino iristeko, norbaitek gura karrizu, norbaitek bultza indizu, norbaitek tira indizu pelotoitik ateatzeko, norbaitek bukaeran elaundu indizu, no? Hori da. Eta justu piruetako kasuan ala izan zen, talde lan oso on bat ingenun, da nik ikaragarri disfrutan nun. Eta nola da hor esaten dizunean, entrenatzaileak, oseak esatezu gau zuretzako ingo deu lana, zuretzako hor, ostras, pixka, txitxareke, urduri jazesa, eratezu, ostras, gaur netzako haidia lanean, gola sartu behar denik, ez da? Bai, presio egual ez da hitze duke, responsable handi bat sentitzezu ez. Eta, lan haitia tokatze zaizunean, ebai beste bat zuntzako, ze horire, noski oso garrantzitsua da, beste bat entzala nahitia. Eta, Pirinotako kasu honetan, ez nola izan bat, azken talde lan on baten ondorez, nik irabazen, baina esan deten bezala talde guztian garaipena izan zen. Eta orduan, pixkat bi aldiak bizi dute, bai, ez, lan haitianik edo, kasu hortan, eneretzat lan haitia, eta, bere alde honak eta txarra dazkadanak bezala, ez? Baina, bi lanak dira garrantzitsuak, eta bi kasutan dakazu, responsabilidade hori. Bai. Eta adibidez, gustatu, ze gustatzen zaizu gehiago? Lasaia osoaz bestentzako lanen zoazenean, o zuetzako dijo aztenian, o gustatzen zaizu barruan hori pixkat... Esango nuke geozta hobeto eramatetela ere, igual niretzat lan egiteko, ni responsable handiagoa edo sentitze hori, ni beti izan eiz urduria edo hola, ez? Senta urduri jarri izan beti lasterketetako. Irutze zei geozta hobeto eramatetela hori, eta geozta gehiago disfrutatzetela egoera hortan. Plasandrea bilakatzen nahi ze orduan. Bueno, hori ez. Baina gehiago beste atentzala nahi tezunean, satisfazia handia emateula horreke bai. Bai, nahi bentsat ikaragarria, nahi asko gustatzai bestia hilagondu, eta ikustea, beti ez da ondo bateako, eta ez ba ondo bateatzen, ez da ezer pasatzen, baina ondo batea ezkio, talde bezala disfrutatzea garaipen, kriston polita da. Eta hori igual, triatloitikan, desberdintasun gehiena dakana txirrindularitzakiko. Talde lanian zabiltzala, ez da? Bai. Nahi hori ere askotan, umek, eta futbolea apunta, futbolea zea da, eta eskola, kirolei, baloncesto, zergatik apunta diokora. Zergatik, zea apuntatuko jo, herrikiroleta, hoi oso bakarlaria dira, eta azkenian, beti taldetako kirolak, ni irutze zaire bai, oso beharrak diala, bai laun giruan ibiltzeko, ni zuetzako defendituko, ni zuzunetzako, geotanon artian, bat bi hiru, guazen, venga, eta azkenian ez dakit, beste surfea polita da, baina bakarri zade hor, eta txikita ni uste talde lanak oso garrantzitsua dira, zera, bizita hontan bakarrikan gauza gutxiten dira, gaina, ez da? Hori gehia da. Eta honeko eta txarrako, Bai, hori da. Ondo bateatzen gauza, azken izte zuzu bakarrik ospatzen, talde oso bateko ospatzeu, eta danan arteko garaipena da, baina gaizki ateatzean ian, zuk utxegitezunean, igual beste bat entzala nahin berdezunean, eta utxegite baezu, edo zuretzala nahi teguenean baita utxegite baezu, azkenian sentitzu talde oso batei utxegite jozula, ez zure buruai bakarrik, orduan, honeko eta txarrako, bai. Bueno, eta hoi aigea turrakin, turaren Pirinioakin, eta Espainiako itzuliare bai, irabazi ezu. Bai. Nola izan zan hori? Horiek zer dira, etapa bateko karrerak dira hauek? Bai, Espainiako txapelketa egun bateko lasterketa da. Otea erlojupekua, eta horrengo gune izatea errepideko Espainiako txapelketa. Errepideko lasterketa. Nola geratu zinen erlojupeko hortan? Enun, agia esan enun asko prestatu eta entzan oso guztua galditu. Eukinitun sentsazioakin da, eta emaitzakin ere ez. Baina, etzan ere helburua horien, helburua gehiago zen errepidekua. Egia da, horreko egunean erlojupeko, niko... Eta ez hain ondo inda, gero irabaztia ez da ina, errezat? Noski, konfiantza falta zaizu pixkat. Eta segunduak, konfiantza eta segunduak, no? Ez du, eurrengo eguneako ez du kontatzen, Ez du kontatzen denborak, Ez, aparteko bi lasterketa dia, baina egia da, sentsazioak etziala honenak izan, orduan urrengo eguneako, esaten, a ver, zemos nahon. Eta, egia esan gero urrengo egunean, enitzan oso sentsazioak inasi lasterketa hasieran, baina gero dana aldeko
asko jarri zitzaigun da egia esan, kriston posi. Azken talde lan hon bati genuen berriz errepikatze eta azkenen garrantzitsua dela taldeak indako lana, eta kasu honetan taldekide danak oso ondontzean hasieratik oso erne esalditan sartzen, eta gero Jurani Blanco taldekidia 25 kilometro faltan helmugatik bakarrekan iesintzun, eta orduan atzean baimendu zigun, justu momentu gogorrena zetorren, karriako momentu gogorrena, eta hor nik lana ezitia, ez? Junitzen... Esan zizuen, lasai jun, gero egurra memortu zuta. Noski, azken aurretik dakatzunen taldekide bat zuatzean zuazenen ez dezu lan egin berrik, tira berrik, beste... Frenatuta, nahi merdezu peloto jaia bea guteko, no? Hoi da. Bai, azkenen beste talde batzui tokatze zaie, beste lasterketa irabazteko den favoritai tokatze zaie, pixkat lan haitia edo ritmoa jartzia harrapatzeko nire taldekide hori. Orduan, ni pixkat indarra gordetzen junitzen. Xagulanak iten Bai, pixkat. Babexian jun, gero egurra emateko. Eta horrek, baimendu zen, bukara elmugara indartxu iristia eta garaipena lortzia, bai. Jope, eharra, eta holako gauza kondo atatzen dianean, geho, venga. Jo, asko festejatzea aldezue, txukun, geho ze. Arroza eta masajia eta listo, bekatziz la, omar. Azien denboralia urrian bukatze deu, eta oain dator gaina... Gero gerokuak, ez da? Gero ospatuko deu, urria, ja denboralia bukatuko. Zenbat kilometrokoa zan, lasterketa Espainiako itzulia? 110. 110. Bai. Eta hauedanak izaten dira pixkat, bueno, lehaiek eta potentek dira, baina dira pixkat bai pretemporada gre bai, o pixkat entrenatzeko giro atope juteko eta aturre atope juteko, edo nola izaten dira? Bai, azken, denboralia azte deu, aurte mentzat urtarria bukaeran, eta urria erdialdian bukatuko deu, orduan denboralia luzea eta ez da erreixa denboraldi guztian ziarreotia zure momentu honenean, ez? Forma fisiko oberenian. Orduan, pixkat itezu antolatu entrenatzaileekin urtia, eta, lasterketa haueke bai emateizue betire txispa hori, indar hori, datorrena prestatzeko. Eta gero gainea ikusita ze gertatu da, gogok bai, fizikoki eta mentalki, azkenen gauzak ondo ateatzean eta atzetilan gogor batin bazu eta emaitzak ikustean horrek indarra emateizu. Aldala ikustea eta... Hori da. Bueno, Uxoa, hemen bagoaz, Gio, kiribil haue prestatuko ditugu, honei gela bota limoia eta kanela eta ontzi baten jarriko deu. Eta ospinoli hau bukatzeko, falta zaigu hemen albaka eta limo eta gazta eta antxua botatzea, eta ingo deuna da, bigarren erreporte bat ikustea jungo gea. Oso ondo. Kasu hontan hori joan jo jungo gea, katxo ikusiko zu eseleku eharra, pizzak, italiako jakiak, eta ehundoko fundamentua dakaen, taberna txukun bat. Oazen area. Apa, Joseba, unon, Inigo naiz, eta, hemen gaude Ongrilloko hondartzan, eta torregia katxo jatetxea ezagutzea, Pizza estilokoa dakau, italiano estiloko bat, eta, pixkatera gutziko izueu nolakoa dakau, bale? Lokal hau hartu genuen azaroan aldea, eta guk bertan egin dugu obra guztia. Piskat gure gauza bat nahi gendun egin, zerbait ezberdina hori jo inguruan, estilos diferente bat egin. Lortu nahi izan duguna da piskat berotasun puntu hori ematia tabenari, ez? Eta, hemen dazkau azkenean, pizzak, pastak eta bar. Gu gogatzen gera, Orioko hondartzan, kanpinan eta hotelera aldamenean, ez? Orduan, puntu estrategiko bezala, hondartza tortzen dianak bertan dazkau, hotelak ere asko laguntzen du, eta, piskat, kokapen ona esango genduke dala, ez? Jendiak pizzeri bezala deitzen gaitu. Baina pizzaz aparte dazkau ere eskiafatak, dia bokadillo bezalako batzuk, baina ogi normal auki biharrian pizza masak initen ditugu. Gio hortaz aparte pastak ere badazkagu, saltzaz berdinakin, eta pixkat sarrerako tabola bezalako, badazkagu gauza txuki batukola eskaintzeko. Gero beste puntu ezberdin bate badakago hemen inguruan ez tan asko ematen, eta dazkagu aperitibo batzuk erateko. Pixkat aperol spritz, esgoro pino, olako Italia estiloko batzuk, eta eskaintzen diogu jendeari probatzeko, afaldu horretik edo afaldu ondoren, pixkat goze irikitzeko, ez? Jatetxean apartez, etxerako repartuare badakagu, iluntzetan ematen dugu, bai, zazpiretatik, amarterdik aldera izaten da gehien bat, eta zaraustik eta adibidez jende asko gotze egiten dugu. Zarautzen oraindik ez dakagu irikita. Dakagu lokal bat erdi itxita, eta asuma dakau, hau bera, han zarautzen irikitzia. Ez da ziur-ziurra, baino hile itxita dakau proiektu bezala, bai. Hemen gaude, Katxo Pizzeriko sukaldean, gurekin Tati dakagu,
gure sukaldetako arduraduna bea da, eta gaur bere eskuz egingo dugu terra pizza. Terra horrek daka, berezitasun bat guantxalearekin egiten dela, eta guantxaleak ematen dio zapore potente hori ez da edozein tokitan lortzen, ez? Pixka jakin dezazuen, guantxale hori da beikona, lehenguzu txikioa bali dezela, beikona tripatatik atatzen den bezala, guantxalea hemen masailetik ateako litzateke. Eta zapore asko fuerteago da, oso goxua da, eta probatzeko etorri berko zu honea. Pizzarekin hasteko, masa lantzen hasiko gara. Masa egingo dugu erditik kanporutz mugitu, da hartzidura luzeko masa bat, 24 ordutik gorako fermentazioa daka. Gero jateko garaian ere digestio aldetik, asko ze lasaiagoa da, ez da pisutxua, eta horrek asko egiten du. Masa gehatzen da, pixkat pustua, eta temperatura altuaz egiten danez, gehatzen da, nahiko krujientea esango genduke. Behin masa luzatu dugula, ingo dugu bere osagaiak gaina jarri. Ziko gera, onjo krema batekin, pixkat luzatuko dugu. Pizza berez, italiar napolitana pizza estiloarekin doa, baino Euskal Herrin anaitasunarekin. Adibidez guk onjoa jartzen dugu, hemengo gazta jartzen dugu, eta guantxalea adibidez, esan dugu, han asko ikusten den produktu bada, ez? Orduan, gure sukaldariak tatik, intzun pixkat, bilen nazketa bat, eta, anaitasun toke horrekin, gure eta hango pizza berezi bat prestatu. Labe barrura sartuko dugu. 200 gradotako labe bada, orduan pixkat argi zibili behar dugu ez erretzeko. Gutxi bera bera, 80 segundu, minutu, illa 2 minutu inguru taratzen dugu pizzak bere volumen berdana hartzen, ez? Behin indegula, ateatzen dugu, eta gehitu berdigu gainetik, olio pixka bat, ikusten baldin bagola pixka, noixiamen beruakin lehortu iten dela, gero botatzen diogu ere bai parmesano laska batzuk, eta amaitzeko tipulina jarriko diogu. Hemen da gazuetatik prestatutako terra pizza formatu hori, eta esan bezala, alde zuen etorri, dastatu, eta esango didazu, zemoskua dagoen, egiak esan deten, edo gezurra esan dizueten, goxua dagoen, ez, urrungoan, zarautzen erikusi gaitezke, inaugurazio berrian, eta, eskarrik asko da nahi, eta urrun arte. Aio! Aupa bikote, eta hoi da hoi, janari goxuak egiteitu zuenak. Nire onda nago, baki zautzetik jende asko jutela, eta guain zeona, zautzan iriki behar dezuela. Aberregila dan, eta aurrera jutean proiektu hori. Besarka da handi bat, eta jarraitu goxatzen. Egesan nire lagun bagat, hori jotarra patilla, eta etorri honeak beak erakutsi zin lekua, eta junda, goxatu nun bene-benetan. Ondartatik gertu, leku beharra, lasaia, eta goxatzeko paregabia. Gurean jarraitu behar dugu. Hementxe, ospinolia bukatzeko, usua, bota behar diozu. Limoian birrindura eta zukua, bale? Botako jogu baitaren menta eta albaka ostuak, gazta, tantxua txikituta. Eta horrekin bukatuko dugu. Ni jungo naiz kiribiltzen albertiniak, bale? Eta gero hemen zuku aiteko, epeldu zaigu hau, eta gero ingo joguna da. Gela pixka jarri edalontzian, kanela pixkat, eta limoian birrindura gainetik. Ados? Eta hau esan da, ekin inberdi hola nahi ebai. Nik hemendik hartu behar da, paliotxuak, hemen dazkatela, eta prestatzen joan behar naiz kiribil hauek. Uxoa, eta egoera, zemuz dago emakumen txirrindularitza? Ondo, hau zure hogibidia da? Bai. Zorionez ja aldezu emakume ere bizi ontaitikan? Bai, oain zatiakat txirrindularia naizela, nire hogibidia hau dela. Egia da honitzala, justu konfinamendu garaian bukatu nun nire fisioterapeuta karrera. Eta indezu lana fisio bezala? Bai, justu atea ginean etxetikan hasi nintzen lanian zarautzen fisio bezala. Eta 2 urte terdizio naiz lana, fisioterapeuta lana, eta txirrindularitza uztartzen. Zaila bilakin ere jarraitzia, zeatik zenbat ordu entrenatetu zuen bizileta gainean da. Egunero entrenatzeu, bai. Eta azkenian, lanak ite izuna da, entrenabendu ordu gutxio sartzeko, ezin dituzu, nahi beste ordu sartu alegia. Eta sartu behar duzu, nahi baino gehiago. Bai, eta ez da bakarrik sartu bituzun orduak, ez sartzean arazoa gehiago da, gero ezin dezula atxedena hartu, ez? Bazkenen goizean entrenatu, nik arratsalde ziten lana, entrenatu, jarraian joten ditzen ere taperrakin, bizikleta maleteruan lanea, iten lana, gauian berandu etxea iritsi, orduan... Beti trabeska, ez da? Eguna luze itezitzaiten. Eguna luze, eta... Estresauta, eta garrantzitsuena enula disfrutatzen.
ulertzen. Eta disfrutatzez bazu bukatzezu lagatzen eta Hori da. gauza pikuta juten. Ba, sentsazioa esanen nula ez lana, ez Dana txirnularitza erdizka ondo azkenean, egiten. ja. Eta esaten, honek, ja euki behar du bukaera bat, eta azkenen bide bat edo besti hartu berko etez, eta zorionez, neskan txirrindularitza asko da profesionalizatzen ez, aurreatzen, eta gure taldeare bai. Gau gertatuko bazen dela 15 urte, venga, fisio. Ez, bai. Zeratik ez da neongo soldatikan, ez da neongo bizitzeko aukera ikan, eta gustatzen zaigun nahin behar da, baina patrika bete inbiar da. Hori da, nun baitetik jan berda ez. Bai, eta nola iten dizu hau kontratua, zenbatek azu urte beteako, nola izatea, futbolista bezala, txinputxinaka, Nire kasuan, aurten urtia bukatu eta beste urte bat dakat Laura Alkutxa taldean. Eta egia esan oso guztuan hau taldean, azken etxeko talde bada eta ni etxean sentitzen naiz, ez? Eta hori garrantzitsua da, ze gauza kondateatzeanean dana ondo jutea, baina gauza gaizkiatatzean zu etxean sentitzia zauden taldean da, ez dakit, ni guztua juten naiz lasterketeta, guztua juten naiz talde kontzentrazio eta ez dakit ni taldeakin guztua duten naiz konfiantzakat jendiakin, da hori oso garrantzitsua azkenean dan ez da pedalai ematea, ez? Azkenean pertsona geha eta guztuen bihar dugu, pedalai ondo emateko, ez da? Bai. Eta esan dezula entrenamentua zenbat itezun da zenbat ordu, nola entrenatzen nola kudeatzen dezu? Hau, taldekoak esaten dizuen dundik noa ibili, o entrenadore pertsonala dakazue, o danontzako berdina, o nola kudeatzen dezu hau? Ba, bira, azkenean, talde bat geha, eta egia da, demoraldi azkanpo, behin donde urtarrian da talde kontzentrazioak ititugula, altea alde hortan, eta hor bai taldean entrenatze dula, baina orokorrian urte guztian ziar bakarrik entrenatze norbeak bere entrenatzailea daka, entrenatzaile pertsonala, nire kasuan nire mutia da, nire bikoteak entrenatzeit, hori zemuz da, etxea junda etxea eramatezu eta beti elkarrekin da beti ez dira ondo. Ondo kudeatze, bai, guztua gaude, eta guztuan ere bai, dazkaten sentzazioekin azken aldian, orduan, dana behai eskerdare bai. Eta, hori, bakoitza bere entrenatzailea daka, eta, batzutan elkartzea gertu bizi baldin bagea, elkarrekin entrenatzeko, edo norbeak bere herriko jendeakin entrenatzeu, edo bakarrik, ni bakarrik egia esan guztua entrenatzet. Konpainia beti ondo da, baina... Zenban berdi dezu, pedalai eman, o gimnasioa desente jun behar dezu, o nola kudeatzen dezu? Bizikletan egunero atatze gaur okorrian, egunen bat tarteka atxedena, baina ez normalean egunero entrenatze du bizikletan, ordu gehiago edo gutxio, baina egunero. Eta gero gimnasioa, gehien bat igual demoraldiaz kanpo sartzea, baina gehiago nire ustez, hau ja nire iritzia da, baina demoraldi guztian zihar mantendu berko genukela, hastian gimnasio saio bat edo bi gutxienez, ez? Eta gimnasioa jutezean zerre ematen duzu, indarra iten duzu, resistentzia azkenean bizikleta gainean, ez da? Bai, resistentzia dana bizikleta gainean ite deu, eta gimnasioa jute ganen da indarra lantzeko, ez? Pixkat, ere bai, gimnasioan, segun ze kirolitezu, zure kirol hori, pixkat indartzeko bertituzun ariketak, ez? Gure kasuan, bizikletarako egokitutako... Eta igual gerrik, eta histori deola... Bai, gluteuak ebai, garrantzitsua bai, bikiak ebai, pixkat guk berdeuna indartzeko. Eta estiramentu aldetikan eta olakuak? Esan dezuna hain importantzia dian erreposo eta errekuperazio momentu horiek? Bai, garrantzitsua da, ere bai, estiratzen asko ez dela iten horrobetzeko dakat. Bai, enaiz oso flexibilia, eta ez dut ondo pasatzen estiratzen. Bai, garrantzitsua eta batez esan dezuna atxedena. Hori danik, oain gehien eskertzetena behin ja fisioterapeuta lana alde batea utzi eta lehengo urte hasieratik ja txirrindulari bezala lana honetik, atxedena gehiago hartzeko aukera dakat, entrenamendu ordu gehiago sartzeko aukera dakat, eta nire egunerokotasuna da lasaiagoa eta guztiz bizikletan zentratuta. Orduan, esnatzen naizen momentutik nire helburu nagusia da, ondo entrenatu, atxedena ondo hartu, eta hori guztiz hortan nago enfokatuta. Orduan, gehien ez gozatzen, ena hoia estresauta ulertzen. Estres momentuak beti daude, baina ez, noski. Eta egon behar du, puntu txiki batzuk, puri-purian ibili nahi bazu, bentsa, gorenia, bentsa, eta bizikleta gainean ibili eta ibili, guain... Zaki korrika eta igeri eta atleta eta mundua ez tezu faltan botatzen? Pixka bai. Aurten zauzko triatlea ikustea ju naiz, nire gurasoak... Zuen entrenatzea Amaia gaina Antzone bai, ez da? Ainoa bai. Ainoa bakatu bai. Ainoa, Helene Antzone bai, eta nire gurasoak bilak hartu zuen parte, eta neon ginen itanean aia, eta nire mutia animatzen,
eta bai polita izan zen da egia esan, olako montutan asko botatzet faltan, triatloia asko gustatzen zait, baina bueno, ni oain, enez da mutzen bizikletan bidi hartu izena, ni oso gustoan hau eta asko enez gozatzen bizikletan, eta urte luze zola nahiko nuke jarraitu. Eta egunen batian, bizikleta ustetenian, seguruna triatloia itzuliko naiz, ez? Eta ingo zuzausko triatloia, bai, inberrak, hainbeste korrika eta igedin da geho, eta zausko triatloia ingabezin dezu utzi, ez da? Zure amata eta zenbat urtekin indu, guantxe? Zenbat dazka, nire aitak 60 urte, eta nire amak 54 urte. Bai, eta ja, askotan indue, eta hau esate zuen, behaien azkena izango tezan, eta nik ez da sinisten, baina, bueno, bai. Zenian igual berrio lagundu bizuela, Bai, polita izango zan danakitia. Bueno, launak, hementxe, ingo deuna da, hau edalontzin jarri, limoia txukun moztu, edalontzin baitare, gela batekin, hau dena elkartuko deu, eta hau alinatuko dugu. Guantxe gatoz, zeratik gaur egun badator, eta ez dakot denboreika. Guain arte. Bueno, launak, egarra ospino lillo indezuna hemen, Xoa, ingo aldezu gehiotan, sozidadian edo. Ez dakiz, berko debiten, Hombre, erraz indezu eta oso gozua gaina. Ondo moitzezu lauana. Bueno, hementxe launak, ikusi lezue, Albertinia betiak inditugun, vale, batzuk inditugu, bestiare ingoitugu gerosio, hementxe dazkau, hortxe lexe merenga, gauza eharra, kanela pixkat, mentatxua jarri, baitaren limoia jarriko jo, eta gaurko saioa indeu eharra. Bueno, azteko eta behin, garrantzitsuena jarraitu goxatzen, goxatu arazten guri de bai, eta gu hemen jarraituko dugu goxinatzen. Oso ondo. A ber, udazken nien tortzean garaipen gehiago. Nietorrego, naiz berri. Agur lagunak.